Hori luzabra korunera, igaben zinunako gortuan eta horrelako igunean aina, eta gire dutxan, euren solasaldia, onzalketak eta egiteko, zuen eskuberako dena, eskerrik asko etorri eta bihar gora be, gombidatuta zaudete, bihar bere dukiko dugulako forma. Horixe, nahi duten. Eskerrik asko. Arratsaldeon, eskerrik asko tortzeagatik, eskerrik asko Bilbozarrako lagunei hau antolatzeagatik eta alaminautik aukera emateagatik. Gozak antolatzea horretan, enpresan atein antolatzea, baina ikusten amaseigarren aldia dela eta beke bat garritu, eta amaseigarren aldizatako zerbait antolatzea eta ez, kasi ritual bat binetzea goztu meritu handia. Atzo gortxoa egon zian, nire gortxoa estu bat ekarri prestatuta eta ideko egin disimunatzen, baina, ertza askotatik begiratu dazioke begiragunea kristalezko begi bat novelari, eta aurreratuko dut, ipatu nintzaken alderdi asko utziko ditu dela ipatu gabe, akaso Julek, eta akaso beste hitzan idan ipatu horienak ez, poesiaren eta narratibaren arteko estilo eta bat berezko hori, emozio hitza jartzeko daukan gaitasuna apartekoa, edo liburuak euskal novelari genero gisa eman zion astindua zuen artean. Ez da ondo entzuten. Ez da ondo entzuten, egin dagoan zona hori. Horreiko beto, izenburu bat eskatu ziguten eta liburuak idazlea sortzen duenean izenburua jarretion nire hitzartzeari joko bat dirudien izenbura hori, nahiko nuke hori baina gehiago ere izatea, ez. Liburu honek, Miren Agurmea behidazlea autore gisa nola sortzen duen parte nuke, eta horretarako fokua jarri egileetasunean autoretzak. Hainbatek esan izan duten bezala, egileetasunak autoretzak badauka estenifikazioetik, ez. Estenifikazio bat akar liburu bat argitaratzea, adibidez liburu bat aurkeztu dituna, elkarrizketak ematen eta bat, baina ez testutik kanpo bakarrik, testuan bertan ere, novelaren barruan ere, egileak bere burua irudikatzen eta estenaratzen du, batzutan modu agerikoan, eta beste batzuetan modu ezkutukoagoan. Kristalezko begi bat lan honek, zein egiletasun estenaratzen duen hausnartu nahiko nuke, pixka bat hausnartuz baita ere gorputzaren eta autofikzioaren arteko lotu. Ezaguna da, Roland Barthek egilearen heriotza hitz egin zuela, duela ja 55 urte, eta emango luke paradogikoa, berriro egiletasunaz, egileaz hitz egitera bueltatzen, hilda, mendealdira baina gehiago baldin badarama egilea. Eta, Barthen begiztapen provokatzaile hor, barkatu, arrasto sakona utzi zuen literaturaren inguruko pentsamoldean, esango nuke, baina fetixi edo dogma bezala hori izan dela, edo errepikatzen den esaldi bezala. Baina ere, haren ondoren, garatu diren hainbat eztabaidak ikasten dute, baina egilaren heriotza aldarrikatzak etzulakar eztabaida bi istea, baizik eta irikitzea kasu askotan, eta jarraitzea pentsatzen zer den egile bat, zer den idazle. Eta kritika eta teoria feministaren baitan ere, itxiera bat baino, galdera berritarako abiapuntua ekarri zuen hainbat alderritatik, eta esan nuke horietako batzuk gaur egun ere bizirik jarraitzen dutela. Bartek eta baita beste batzuk ere egiletasunaren inguruan indako hitzartze batzuetan egilea generorik eta gorputzi gabeko entitate gisa teorizatu zuten, eta auziari feminismotik egindako kritikek egileaz beste modu batera, beste leku batetik pentsatzeko bidea zabaldu dituzte, eta zenbait eztabaida ere bai azken hamarkadetan. Eta, Miren Agurmea liburuarekin sartu horretik pare bat ogarrain nahi dituzke eztabaida horien inguruan. Alde batetik, kanonaren inguruan eztabaidatu izan denean, batez ere testu inguru Agolosa joian, hor izan zuen eta zer esanik egilearen heriotza. Kanona, bere ulerkera hartu duzuen, egilea hundien izen multzo bat baldin bada, eta urrezko letraz idatzetako egile hori hil baldin bada, galdera gitzatik ze onde hori dituen horrek kanonaren ari begira, eta zeratzako esan da, emakumezko idazleek, edo gutxiengotako idazleek kanonean daukaten lekuari daukion. Alegia, ez da litzateke egilea hiltzearekin batera, baztertuak izan dira idazleak kanonean sartzea eragotziko,
edo emakumezko idazleak kanonean lekua egiten hasi direnean, eman dezagun euskal literaturan, autorea hiltzat emateak ez ote du prozesu hori oztopatzen edo zalantzan jartzen. Eta bestetik, nabarmentzekoa da, parten aldarri horrek egiletasunaren historia edo egilea ulertzeko modu jakin bati ematen ziola erantzuna, ez? Literatura ulertzeko modu jakin bati, alegia egile hartzen zuena obraren arduradun bakar bezala, obraren interpretaziorako gakoak egileak berak dauzkala eta ez beste inor defendatzen zuen ideia hori emandako erantzun bat zela eta hori jartzen zuela auzitan baieztapen horrek, ez esaten duenean egilea hilda. Mendebaldeko modernitatean nagusi izan den eredu edo paradigma horrekiko kritika ekarri zuen beraz, baina kritika feministaren ildo batez zalantzan jarri du autorearen historiari, autorea ulertzeko modu hori emakume eta gizon idazleen kasuan berdina izan ote den. Alegia, Bartek egileari atxikitzen dion gehiegizko boterea, interpretazio iturri bakar izateko zilegitasuna, ez datrela bat orokorrean emakumezko idazleek izan dituzten esperientzik. Zentzu horretan, emakume idazle askoren arazoa litzateke subjetibitate, autoritate gehiegi izatea, eta izatekotan haien falta erakutsiko luke literaturaren historiak. Beraz, horren aurrean zer egin, ez? Egilea berpiztu, berko litzateke, emakumezko egile eta gizonezko egileak bereiziko dituen ikuspegi binarista bat teorizatu. Asko hitz egin izan da horri buruz ez, baina bestearen artean Sarazmedek proposatzen du idazketa eta gorpuztasunen arteko harremana teorizatzea. Egilea, subjektu historiko gisa historizatzea, bere testu inguruan kokatzea. Eta hori emankorragoa izan ditzatekela egilea hil dena da ez denik horrezta baina korapilatzea bat. Ez gara menasiko egilearen egiletasunaren historia egiten, baina agian apunte etxo batek laguntzen digu gero esan ditudan hori azaltzen ez. Jakina denez, erromantizismotik aurrera nagusitu zen egiletasunaren ulerkeraren arabera, egilearen barruan dago sormenerako bulkada eta horren ondoriotzat hartzen da sormena, ez eta hortik baita ere originaltasunaren kontzeptua. Artistak barrutik sortzen duelako ideia nagusitu zen, eta horrekin batera, mendetik mende amaidatik aurrera edo egilea, ez da beste arau batzuk errepikatzen dituen norbait, baizik eta bere artearentzako arau propioak sortzen dituen norbait. Aldaketa bien ondorioz, azkeneko bi mendeetan, ezagutu dugun artearen da literaturaren kontzepzioan, egilea singulartasun erregimen batean ulertu da, eta definitzen du Natalia Iniz, soziologo frantziarrak, eta hainbat kontzepturekiko oposizioan definitu izan autore bat zer den. Dohaina dauka autoreak, ikaskuntza edo hezkuntzaren aurrean, inspirazioa lan erregulararen aurrean, berrikuntza eta ezenbeste kanonaren imitazioa, eta genioa lanaren gainetik, ez kontzeptu horiek izan dira, egilea zer den definitu da. Eta funtsean, amankomuna edo partekatua den horrekiko oposizioan definitu izan da modernitatean egilea. Jakina, binomio horiek generoak erabartzea harkatuta dauden, eta ez den askotan hori esplizitu egiten. Normalki, binomio horietan, emakume sortzaileak artista definitzen ez duten ezaugarriekin lotu dira, beren egile izaera hori zalantzan jarriz ez. Eta beraz, emakumeen egiletasunaren historia, kanporatze baten historia da. Egilearen definiziotik bertatik kanpontzi baitira emakume sortzaileak, haien obrak inspirazioarekin ez, baina lan erregularrekin, errepisautzarekin lotu izan direlako, eta lan jarraituarekin, genioarekin baino gehiago, ez da genio gehienak edo guztiak izan dira. Era berean, pentsamendu bitar horrek beste bikote batzuk ere sortu ditu, ez? Bakantasuna errepikapenaren aurrean, produkzioa erreprodukzioaren aurrean eta singulartasuna kolektiboaren aurrean, ez? Eta bikote horietan ere, bigarrena emakume sortzailei heldu izan zaie tradizioz, ez? Eta beraz, egiletasuna aukatzeko tresna bezala eta diskurtso bezala funtzionatu izan dute bikote horiek. Erreprodukzio eta produkzio binomioak ez, erreprodukzioa daukien emakume eta produkzioa gizon diz, binomio horren naturalen eta kulturaren arteko oposizioaren oihartzunak dakartza ez.
reprodukzio biologikoa ez da ez emakumei ezaugarri berezkoentzat, ez? Eta, aldiz, mende bateko ikuspegi modernoan, egiletasunari sormena eta produkzioa egotzen zaio, ez? Erreprodukzioak materia beti erekotzen du, baina zerbait berria edo originala sortu gabe, ez? Eta zentzu horretan, berriro indizi jarraituz erreprodukzio kulturalarekin lotu dira emakumeak, ez? Alegia aurrez dagoenaren errepikapenarekin, kopia da imitazioarekin, eta egileari dagokion indar sortzailetik kanpo kokatu dira askotan. Miren aurre novela testu inguratze aldera, azken hamarkadetako euskal literaturari eta idazle emakumezkoen esperientziei begiratzen badiegu, ukaezina da, idazle horiek edo gehienek beren egiletasuna legitimatzeko zailtasunak izan dituztela, ez. Haien ezagutuko dituzuean aurkizak 2007an eta Eider Rodríguezek 2009an egindako elkarrizketa liburuak, eta liburu horiek irakurtzea aski abartzeko idazle horien hitzetan egiletasun ahula, zalantzatia sumatzen dela gehienetan eta kuestionatua. Bartek salatutako egiletasunaren gehiagizko subjetibitate edo gehiagizko autoritate horretatik oso urrunez. Ale batzuk aipatzearen ez testigantzaietan agertzen direnak, eta mearen aurrekari izan daitezken idazleenak, ezaguna da Arantxa Urreta Bizkaiak baina gehiagotan esan izan duen bere buruaz, ez? Ni Etxeko Andrea naiz, kazetaria eta tarteka idazlea horrenkera horretan. Beste kasu bat aipatzearen ez, Maria Sunlandak, naiz eta idazle gisa, itzuliena izan euskal literaturan eta nazioarteko zabalkundea izan, horreta gazte literatura idatzi izanagatik, ez du bere burua elkarrezketa bietan esaten duen moduan, artista legitimatutzat ikusi askotan, ez. Edo Lourdes Oña ederrak azaltzen du Anaurkizak egindako elkarrezketan nola Euskadi saria jaso izan 2000. Urtean, kasualitate edo moda baten ondorio bezala ulertu zen, ez. Eta ez edorora ere, meritu propioz irabazitako sari bezala. 2000ko urteetan, idazle emakume gehiago argitaratzen gazteagoak argitaratzen hasteak, ez zuen ekarri, esango nuke eta salbuespen, idazleon legitimitate literarioa onartzea edo konsagratzea autore gisa errekonozitzea. Akaso ikusgarritasuna areagotu zen, baina ikusgarritasun horren ambivalentzia ikusten dute urte haietan izandako zenbait erreakzioz. Akaso irakurriko zenuten atzo berrian argitaratutako zutabe batean, Entzea Bartzelilak esaten zuen orain mundu guztia, kritikariak, artistak, arte komisarioak eta bat, garela feministak, baina batzutan iraganera behiratzea ere konbeni dela, ez? Eragile horiek, ze jarrera eta diskursoa izan dituzten, edo ditugun errepasatzeko, ez? Eta hemen ez nukeen beste hirugarren pertsonan hitz egin nahi, ze uste dut idazle eta kritikari gizonezko asko, eta nien ere barne, lanak izan ditugula, 2000ko urtetan argitaratzen hasitako idazle emakume batez ere gaztei, estatusa, autore estatusa eta legitimitate artistikoa aitortzeko. Eta testuinguru hortan, uler daiteke ere ustez, 2010ko hamarkadan, hainbat euskal emakumezko idazleek sortutako narrazio eskolanetan egiletasuna eta idazletasuna modu nahiko esplizituan agertzea. Batzutan metafikzioaren edo autofikzioaren bidez, edo baita ere, liburuak aurkezterakoan, esate baterako autobiografiaren etiketari espreski eta segunduke politikoki uko egin da. Uste dut, testuinguru eta klabe horietan ulerditzakegula Milnaurren novela hau, eta obra horretako egiletasunaren itzerakoan gakoak diren bi alderri horiek. Eta horrein iskat hortan saiatuko nahi, eta bai gorputzaren idazketa eta bai autofikzioa, edo self-imitation edo banadelako genero. Autoretzaren inguruko diskursoak errotik zeharkatu dituen dikotomia bat, aipatu ditugu hainbat dikotomia, baina gorputzaren eta adimenaren artekoa da, ez? Gorputzaren eta barnekotasunaren artekoa. Izan ere egilearen eta gorputzaren arteko harremana gatazkatsua izan da, eta baita kontraesankorra ere.
Hau da, egiletasunerako autore gisa konsideratu izateko, baldintza gisa ulertu delako mendebaldean, gorpuztea, gorputzaren kontingentzia dugunetatik askatzea, ez? Eta materialtasun horretatik arantzago joatea. Hau da, egilea, autorea ez den hori guztia litzake gorputza, kontingentea, mundutarra, naturarekin lortua, irrazionaltasunarekin lortua, eta noski, haustura horrek ondorio desberdinak ditu egile gizonezko eta emakumeentzat, edo erdigunean dauden eta ez dauden subjektuentzat. Zaren ez zenbait subjekturi zilegi zaie gorpuztasunetik bereizi eta halako unibertsaltasun batera jauzi egitea, eta aldiz, emakume eta beste hainbat subjekturi nahikeizago onartzen zaie gorputzetik askatu eta egiletasunenako urrats hori egitea. Horrela beraz, egilearen gorputza, korpusak ordezkatuko luke bere obrak, ez? Bere obraren ekoizpena da autorearen edo autore gisa ulertu den horren egiazko gorputza. Baina, operazio hori subjektu gutxi batzuei onartu zaien zerbait. Aldiz, eta hemen dator, nik uste dut, Bidenagunea bere lanaren alde interesgarrienetako bat, Kristalezko Begiben novelan, gorputza da egiletasunaren enuntziazio gunea, eta bere gorpuztasunetik aldarrikatzen eta eraikitzen du egiletasuna, hain zuzen dikotomia hori hankaz gora jarrita. Dakizuenez, novelaren erdigune diskursiboan dagoen gorputz horren ezaugarri nabarmenenetakoa da Kristalezko Begia. Kristalezko Begiaz hitz egiteko diskurso mota ugari baliatzen dira liburuan, ez badira deskriptiboa, metaforikoa, ironikoa, humorezkoak ere. Baina sarritan ere erregistro mediko edo kirurgiko ere jotzen du narratzaileak, begia erauzterainoen eman zuen glaukomaren prozesua, edo enukleazioa izendatzeko, edo patologia kongenitoaren berezitasunak esplikatzeko. Deskribapen horietan zehaztasun terminologiko handiz agertzen dira prozesu anatomiko eta fisiologikoak alde batetik idazketaren egiazkotasunaren maizeretan esango nuke, eta aldi berean, erregistro horren bidez, gorputz propioaren inguruan egindako kontakizuna halako distantzia batetik egiten da. Lengoaia tekniko eta despersonalizatu batek urruntasun bat ezartzen du narratzailearen eta errelatuaren artean. Edonolaren, begia ez da novela honetan irudikatu eta metaforizatzen den gorputzatan makarra noski, nire horren horre askotan eta horreko poema liburuetan bezala, gorputzak zentraltasun handia du, eta gorputza bera gai da galeraren minan zehaztasunez adierazteko, postulen edo keinuen bidez, eta gorputzezkoa da emerekiko amodioaren deskribapena ere. Aldi berean, gorputza diskurso ugarik erregulatutako realitatea da testuan, mandatu estetikoek baldintzatutakoa, praktika medikoek esku hartutakoa esaterako. Emakume gorputzek edertasunaren inguruan jasotzen dituzten agindu estetikoen kontzientziatik hitz egiten du ezinbestean narratzaileak. Eta aldi berean, 50 urte inguruko emakumearen gorputz imperfektua, gorputz desiratzaile eta desiratu gisa irudikatuz ezbaian jartzen dira, zalantzan jartzen dira mandatu horiek. Begirada heterosexual androzentrikoak modu jakinean estetizatu ditu emakume estetizatu dituen gorputzatalak, esaterako bularrak, bestelako testuinguru batean irakurtzen ditu meabe, mamografia bat xehetasunez eta ironiaz deskribatzen duenean esate batean. Klimaterioaren ezaugarriak zerrendatzean edo mamografiaren alderdi teknikoak azaltzen dituenean gainera gorputz hori ez da ni baten edukio utzi soila. Gorputz hori esperientzia hori bizi izan duten gorputz ugari eta askotariko horiekin harremanetan jartzen den organismo bizia ere bada, ez askotan edo oso gutxitan idatzi izan diren esperientzia partekatu horien bidez. Gorputz propioari referentzia egiterakoan beraz, egilea emakumetasunaren evidentzia gisa irakurri diren atalen idazketatik abiatzen da, eta gorputzaren idazketa honek kontrastea eta gustura dakar noski literatur tradizioan egin izan diren idazketetik. Emakume gorputzen edertasuna, kontemplaziorako objektu gisa, begirada erotikotik irakurri den tradizio artistiko zabal horren aurrean,
Meabren idazketa gorputz hilkorra aurkezten du, aldakorra, mutazioan dagoena, eta hitza eskatzen duena, ez baduelako zer esan. Gainera, adin ertaineko emakume baten gorputza jasaten dituen aldaketak gai literario bihurtzean, Meabek apurtu egiten du emakume gorputzaren irudikapena eta gaztetasuna lortzen dituen tradizioa. Emakume gorputz ez hain gaztea, material literario eta enuntziazio leku izan daitekeela afirmatzera dator eleberria. Meaberen gorputzaren idazketak gorputz propioaren mintzoa aldarrikatzen du eta norbere gorputza testu gisa irakurtzea. Hortan, gorputza bera gai literario gisa hartzeko eta gorputzaren eta korpusaren arteko balizko dikotomia hura apurtzeko saiakera praktikoa da eleberria. Egilearen gorputza objektu literario eta autoretzaren subjektu gisa aldarrikatzen dituena aldi berean. Egiletasunaren, gorputzaren eta testuaren arteko bidegurutzeak argien agertzen dituzten literatur generoak niaren idazketaren inguruko generoak izan dira. Eta bete-betean esan nuke hor kokatzen dela Meabren lana, nahiz eta esan dudan bezala ni horrek dimensio kolektibo bat ere badua. Dakigun bezala, emakumezko sortzaileen lana gutxiesteko askotan erabili den estrategia da, haiek hain testuak barkatu esperientzia pertsonal baten irudikapen soil gisa irakurtzea. Fikzioak eta literaturak esperientziarekiko ezarrikako lukeen distantziarik gabeko testu gisa. Sarritan testu autobiografikoak errepikapenarekin lotu izan dira, sormenarekin bainoago, hain zuzen gertatutako zerbaiten errepikapena liratekelako testu autobiografikoak. Eta hori beste egiletasuna aukatzeko beste forma bat izango litzateke. Ez da, erreprodukzioarekin lotzea testua eta ez da beste produkzioarekin. Autobiografiaren inguruko irakurketa feministek aztertu duten bezala, autobiografia egiteko aurretiazko baldintza da subjektu horri individualtasunaren privilegioa aitortu izan. Eta individualizazio hori egile emakumezko bukatu izan zaien zerbait da, hain justu beraien ahotsa, idazle baten ahotsa beti kolektiboaren ahots gisa interpretatu delako emakumeen kasuan edo gutxiengoen kasuan. Eta beraz emakumezkoen eta beste sujeto batzuen lanei legitimitate artistikoa ukatzeko bidea izan da haien lanak autobiografiatzea. Ez aditz hori existituko alitzalegia, pertsonaia fikziozkoak eta egilea berdintzea eta identifikatzea, eta narrazioa esperientzia pertsonalaren adierazpen gisa irakurtzea. Alegia, fikzioak dakarren distantzia ukatzea testu literarioari eta beraz egiletasuna bera zalantzan jartzea. Aldiz, Meabren lanak ez diguko egiten material autobiografikoari, baina hortik arantzago joan eta berak definitu izan duen self-imitation edo autofikzio esango dudan genera baliatzen du lehen gai autobiografiko hori fikziora eramateko beste leku batera eramateko. Asko hitz egin izan da autofikzioari buruz, bere izaerari buruz bi gauza nabarmenduko dituzke bereizten dutenak beste idazketa batzuetatik. Batetik idazleak idazle eta pertsonaia gisa testuak parte hartzen duela, eta bestetik testu hauetan irakurleari proposatzen zaion hitzarmena ambigua dela. Irakurleak asumitzen du kontatuko zaizkio gauza batzuk egiazkoak direla eta beste batzuk ez, eta ez duela jakingo zeintzuk diren benetakoak eta zeintzuk ez. Eta kristalezko Begi novelan, genero honek, autofikzioak aukerak ematen dizkion uste egileari bere egiletasuna eraikitzeko eta afirmatzeko. Alde batetik Meabek bere izen bera duen narratzaile pertsonaia egiten du liburuaren protagonista, eta kontatzen duen horren izaera autobiografikoa aukatu gabe bada ere azpimarratzen du zenbait gertaera eta pertsonaia fikzioaren esparrukoak direla. Eta beraz, kontakizuna ezin dugula autobiografia hutsu konsideratu. Eta beraz, narrazio autoreferentzia horretan fikziozko elementuak sartzea autobiografiatik aruntzago joateko modu bat da. Autobiografiko-tasunak sortitzaken errezteloak eta gutxiespenak egin ditu eta kristalezko Begi bat fikziozko lan bat konsideratzea da garrantzatzen bat.
Autofikzioaren ezagorritako bat da egilea ez dela testuan, esan da ez dela pertsonaia gisa soilik irudikatzen, baizik eta idazle gisa irudikatzen duena. Pertsonaia hori idazlea ere bada. Eta lehen kapitulotik hasita aldarrikatzen du novela honetan pertsonaia narratzaileak idazlearen egiletasuna, ez? Honako esaten duenean da, aipatuko dut testua. Aurki dator urtebete lanean kontua eskatu nuela, etzen nire tokia engoitik. Egun osoko idazlea naiz, estreinagoaz. Enkarguzko lanak zertuz ateratzen dut, bizibidea. Esan nuke narratzailean aurkezpen horrek badaukala transzendentziarik eta ez bakarrik noski mea beren ibilbidean, eta ibilbide biografikoan, baina hortik arantzago ere bai, ez? Idazle profesionalak, idazketa bizibide dutenak gutxi dira euskal literatur esparruan, eta zer esanik ez, emakume idazle profesionalak literaturatik bizibide. Egun osoko idazlea naiz estrainikoz esaten duenean beraz, aldarrikapen individual bat da, baina baita Euskal emakume idazlearen irudiaren sorreran une fundazional bat ere bai, esan nuke. Aldarrikapen horiez gainera, Hanemanka mehabek bere idazle ibilbideari ere egiten dio referentzia eta keinu. Esaten duenean adibidez nire poema batez oroitu naiz. Edo, oraingoan euskal poesiaren larrosa ez doa urrunago igeri. Bere poema baten autoimitazio edo autoaikua egiten duen. Askotan distantzia ironiko batetik, ez? Baina aldi berean esan nuke bere egiletasuna, bere ibilbidean aipamenen bidez ere eraikitzen duela. Hori batean ibilbide hori ere zilegitasun eta autoritate bat aitortu. Mehaberen autoirudikapen honetan, esan bezala, funtsezkoa da gorputzaren gaineko idazketa, emakumezko ahots berri bat denunziatzen den espazio gisa. Baina era berean, gorputzaren idazketa eta bizi izandako horren kontakizuna idazketaren beranen gaineko gogoetatik ezin dugu bereizi. Liburu aurkeztu zuenean, Miren Agurrek azpimarratu zuen bere ardura nagusia biluzteari etekin literarioa ateratzea zen. Eta uste dut autofikzioak marko egokia eskaini diola idazketarekiko ardura hori esplizitu egiteko. Sormen prozesua bera gogo eta gai hartzen duelako, eta norbere esperientzia material literario bihurtzean ez zilegitasunaz galdera egiten duelako. Hoie guztia, zalantza guztia, narratzaileak testuan bertan sartzen ditu. Metafikzioa deitu izan den hori, alegia, idatzitako testuaren gaineko hausnarketa ez idazten den bitartean testuari buruz hausnartzea, lan honen ezaugarri nagusietako bat da, narrazio biografikatik distantzia hartzeko modu bat da, eta baita esan nuke egilearen ahotsa, autorearen ahotsa, liburuan gotuzteko modu ere badela. Metafikzioak ez fikzioari buruz hausnartzeak aukera ematen dio idazleari ahots narratiboa bitan banatzeko, ez? Bi enuntziazio instantziatan banatzeko. Alde batetik, badago lehen pertsonan bere bizitzako pasarteak eta gertaera kontatzen dituen narratzailea, eta bestetik, egilearekin identifika dezakegun instantzia. Zeinak distantzia handiago batetik eta distantzia analitiko batetik aztertzen duen, ari den denbora guztian aztertzen, idazten ari den hori ari berean. Novela irakurri duzuen ez pentsatzen dut, kapitulen amairan askotan agertzen diren amairako oharrak ez, egiten dituen akotazio horiek, Koetze bere novela batzuetan erabilizan dituen tankearakoak ez, metafikziorako joera horren erakusgarri nagusienetakoa dira. Ohar horietan, alde batetik agerian geratzen da, errealitatearen eta idazketaren artean beti dagoen amildegia. Egilearen ahotsak askotan narratzailea desautorizatu egiten baitu. Leporatzen dionean, ez duela lortu errealitatea behar bestela irudikatzea. Eta bestalde batetik, egilearen ahotsa eta figura bera nabarmentzen dutela esan dute. Aditzera emanez, lehen esan duan bezala egilearen ardura eta kezka forman nagoela eta ezain beste kontakizun hori egiazkoa den ala ez. Eta era berean, fikzioaren geruzekin egiten dituen jolasoien bidez, irakurlea berare testuotan presente egiten du idazleak. Testu horok dakar neurri batean estenaratzea, eta estenaratze horretan, egilea estenifikatzen den bezala, irakurlea ere beste aktore bat izan edaz.
Eta sarritan liburu horretan bigarren pertsona interpelatzen du irakurlea narratzaileak. Ez galdetu egiten dio, ia baimena eskatzen dio esan nuke idazten duena idazteko bigarren pertsona hori. Eta irakurle implizitu horrek ezaugarri jakin batzuk ditu testu honetan. Esan nuke hartzaile horretan biltzen direla euskal irakurleak edo zehatzago esan da, literatur esparruko botere gunetan dauden eragileek indarrean dagoen literaturaren kontzepzioari jarraituz, mehabaren kontakizunari jarriko lizkioketen eragozten. Hau da, azaltzen dituen zarrantzaile, kontatzen duen hausturarekiko obsesioa gehiagizkoa ote den, estiloa ere gehiagizkoa edo kursioa ote den, gai sozialak alboratu izan aiz ote den lotxatzeko moduko zerbait ez, gara hortan krisi ekonomikoa, eta 2008an ondorengo krisi izugarri gertatzen ari zelako. Eta galdera guztiak hor berak papereratzen ditu, eta interpelazio horien bidez beraz, idazleak nolabait aurre hartzen die etor daitezkeen kritika batzu hori ez. Eta bereziki esan nuke literaturaren kontzepzio androzentriko batek holako testu bati egingo lizkiokeen eragozpenak eragozpen horiei aurre hartzen diela. Nolabait esplizitu egitearekin ematen du testuaren ahuleziei kontzientzian moduko bat erakutsi nahi duela, berriro ere egiletasuna primarratzeko bitarteko gisa. Baina horretaz gain, balizko irakurle kritikari edo epaile horri mehaberen testuak egiten dizkion keinuak, egiten dizkion interpelazio horiek, hartu daitezke sintoma edo adirazle bezala, ez? Eta egia 10 urte pasa ondoren nobela irakurri ditzakegu horrela. Haien bidez irakurri dezakegu 2012an literatur esparruak zer eskatzen zion, zer saritzen zion eta zer entzion markatzen idazle bati. Eta zehatzago edo espezifikoago idazle emakumezko bat. Esan nuke oharroien bidez ere berreraiki dezakegula zeintzen une horretako arau estetiko edo literaturaren kontzepzio dominatzen. Bukatzen joango naiz. Miren Aurren kristalezko begi bat novela beraz, egiletasuna gorputzetik abiatuta eraiki eta aldarrikatzeko ahalegin literario bezala ulertzen dut, gorputzaren eta egiletasunaren arteko balizko dikotomiaren faltsutasuna agerian uzten du. Gorputz propio esan dugunez eta egilearen beraren obra, korpus legitimo gisa hartzen ditu mehabek, eta haiei egiten die erreferentzia noiz batari, noiz besteari, eta biak bihurtzen ditu zilegiak ez denunziazio leku bezala. Izenburua proposatu duan joko horrek esaten duen bezala, beraz, liburuak, narrazio eder bat eskaintzea zain, idazlea bera sortzen du. Egile eta autore gisa. Eta kaso esan daiteke, kristalezko begi bat liburuaren emaitza nagusia, Miren Agur mehabe egilea bera dela. Baina edonaren esan nuke, eta esan bezala gaur egunetik irakurrita, liburuak irikitzen duen tartean zabalagoa dela, eta baduela hemen ere dimentsio kolektiboago bat. Mehabek testu honen bidez, eta baita bere gainontzeko lanei esker ere, esan nuke espazio bat sortu zuela euskal literatur esparruan aurretik emana etzegoen posizio bat, bertatik mintzatu ahal izateko. Uste dut espazio horrek habitagarriagoa egin zuela esparru literarioa, eta bidea zabaldu zuela esaterako nobelaren muga batzuk zalantzan jartzeko edo gorputza idazketa gune legitimo bezala hartzeko. Eta baita ere, eta zanuke emakumezko idazleen kasuan bereziki, bere burua egile eta autore legitimo gisa konsideratua hartzeko. Mila esker. Bueno, ya Ricardo va a dar un de Anderanta. O sea que asko gustatzen zait, Bilbozarra euskategiari eta euskal guztiei, eta baita Miren Agur mehaberi, euskaldunatik eta beste bategatik. Bueno, nire izenburua da kristalezko begi bat, kristalezko begirada bi protesi kultural ugari. Berriro, nik bai irakurriko detela eta gainera ez dut disimulatuko, bueno, berriro ere 20 minutu, 20 minutu dauzkagu eta ez dut inolaz ere denbora galdu nahi
eta hasten nahi zenean, edo non amaitu dezaket. Izango da pixka literarioa, ez horren beste, ez kritika literarioa, baizik eta literarioa berrez. Iradokitzailea espero dut, nik batez ere niri iradoki gana dago hemen idatzita, eta berri nugin esek ere indiren hau. Organo baten gabezia artifizialki ordezkatzeko erabiltzen diren gailu egideritze protesiak, ala dio Meirik novelan. Begi protesiak metil metakrilatozkoak izaten dira, bai pisuaren aldetik, bai kostearen aldetik abantaiatsuenak direlako, enukleazioa burutu eta gero jartzen dira eta 5-7 milimetroko lodiera izaten dute. Protesia egiteko usgunearen moldea hartu behar da. Horretarako, alginatoa isuritzen da zulora, ahalik eta forma zehatzena lortzeko. Likidori solidurutakoan inporta ateratzen da, tira eginez. Eta pikorrak kentzen zaizkio bisturiarekin. Ondoren limatu egiten da. Behin azalera lesatuta, begi niniaren zentroa markatzen da. Hainbat proba egin behar izaten da, enparauak antzeratzeko ere beste begiarekiko konparazioz. Irisaren diametroa eta kolorea, esklerotikaren tonua, kapilarren kantitatea eta itxura, eta niniaren tamaina. Dena den ez dago begi identikorik lortzerik. Azkenik molde pintatua erresina plastiko batez jokatzen da eta atzanga, zulora. Nahita ez, begia estreinatzerakoan jendeak zerbait arraroa sumatzen dizu, euren harrimen horri antzeman bezain laster esaten die begia, berria dela. Begi usatuek tristura kutsua ematen diote bizaiari sentimendu usatuek beste. Kontsumo produktuen mailan sailkatu ezin arren, kristalezko begiek bizi itxaropen jakina daukate, sentimenduek beste, desioek beste, begiradak beste, begiradaren protesia ez ote garen. Posible da negar egitea, galdetzen duen begirik gabe, bai posible da negar egitea begirik gabe, baina noren begiradatik egiten dugu negar. Ia, begiak garrantzitsuak dira, ez diotez ez, historiako lehen begi artifizialak dio Meirik 4.800 urte dituzte. Justu begiak ibazten hasi zirenean sortu zelako historia, orain dela 4.800 urte. Historia begirada metatuak baino ez dira, begiradak letra metatuak, baina letrak ez dira edozein modutan bilatzen, eta bilaketaren aldaerei esaten diegu kultura. Horregatik da kultura protesien artean, protesiena, begiradak izanik bigarrenak zerrendan. Letraz eta zentzuz eginikoak dira, begiraren gorputza adierazleek eta malkoek taxutzen dute. Sintaxizkoa da haien arabian, zapore gatzatua, kultura oro da sintetikoa. Gizakiontzako kultura-natura dikotomiak ez du zentzurik, naturak asmatu zuelako kultura eta kulturak natura. Ez gintuen jainkoak sortu, guk sortu genuen jainkoa, baina guk sortu genuen kultura, ala kulturak sortu gintuen guk. Hai galdera erantzunkorrak dena bilakatzen dute protesi. Baina badago beste protesi potoloago bat, giltzurrunean itxatxerik datorrena, familiak oparitzen egizu jaiotzean, eta gurekin batera azten omen da. Kristala opakoa du, baina gehien erabiltzen diren arabizko antiojua dira, batzuek esnatu bezain pronto janzten dute protesio, beste batzuek une oro galdu. Gainontzean erraz aurki daiteke telebistako programetan, lantokian, agora digitalean. Geroz eta beranduago geratu, geroz eta beharrezkoagoa izan hori da. Geroz eta alduagoa, orduan eta protesi unilagoa nahi izaten da. Atentzia deituko ez duena, baina norberaren kartoizko bizi egitura sostengatuko duena. Batzuek ezin dira munduratu, laneratu, kaleratu, protesia bizitu gabe. Beste batzuek ezin duten norabide zehatza jarraitu, ura faltan baldin badute. Protesi zaharra, berria balitz bezala bizi dira asko, usatua baina ziurra. Asko oksigenoa lez, bizirauteko behar dute, horiek normalean antxietate bonbon asko behar izaten dituzte. Badaude bazkalostean bakarrik desio dutenak eta zertarako balio duen argi ez dutenak. Zorion ikusgarriarena baino tristura horrekatuaren eskaria izan ohi da protesi hau. Minetik sortua da eta benetako gizaki direla sentitzeko behar dute zenbaitek, haren erabilera ez dut jada jainkoa eta paizak edo aitak probestu behar, saldu edo eros daiteke ongizate estatuak zertxo baito ditu du, lan ez ordaindua ere esaten zaio eta emakume zintzoak sortzeko erabiltzen da, zer da? Maitasun erromantikoa, hori bai dela arerioaren protesei putzulutik sartua bizitzea.
Kristalezko begia ez bezala, hau ez da ikusgarria, erraietan bizira eta ekidin ezina dela uste dute batzuek lehen pobrezia bezalaxe, naturala zela pentsatzen zen. Gerora, ohartu ziren protesi kapitalista koloniala eta patriarkala zela, maitasun erromantikoa, markatu pobrezia. Orain maitasun erromantikoari tokatzen zaio, Maybiren parte ere bada eta kristalezko begi bat novelaren gakoetako baten zuzen ere zera izango da, nola erauzi maitasun erromantikoak gainontzeko maitasunak erauzi gabe. Nola begiratu bizitza desberdinki serioski maitatu ahal izateko. Afektuak sortu gintuen gu, maitasun erromantikoak esklabu bilakatu gintuen. Jainkoa lehenik, aita ondoren, senarra gerora. Horiek bai protesi kulturalen artean protesienak. Esklabuen morala esaten zion, bitzek, kristauen maitatzeko erari. Derrigortasunean eta premian dagoelako oinarritutan. Hori bai protesi eraginkorra. Jainkoa maitatzeko betebeharra ezarri zuen kristautasunen, lehen aldiz historian. Non menekoak ez zuten ordurarte bezala jauna obeditu behar, jauna maitatu egin behar zuten. Jaun unibertsala lehenik, senar mugazaba partikularra bigarrenik, zerbaitek obedientzia zigurtatzen baldin badu, hori maitasun erromantikoa baitan, eta goseak. Horregatik barneratu zuten gosea, amodio erromantikoaren esteetan. Emakumea izanik gizon batek maitatzen ez bazintuen gosez biltzeko. Eta hau ez da metafora bat eta ez da hipergole bat, ez zegoen atira begirik, senarrak dira emakumeen historian lehen protesia. Azalaren makaldura dela eta idazten du Maybi, begia erortzea eragozteko orain dela urte batzuk josi egin behar izan zidaten, betazalean barne erretzan. Maitasun erromantikoa begirinean josi diguten moduan, ez da erori ibiltzean, zutitzerakoan, begirada etxa eta mundua eraldatzeko gogoa ailegatzen denean. Ailegatu da garaia baina begiak eta senarrak saltzeko guk fabrikatutako kristalezko begiraren truke. Baina azken nolako pozaketan egarrak sortzen dizkion Maybi maitasunezko ortopedia horrek, zenbat azkura, zenbat min. Zer ikasi dugun kristalezko begi batekin, enukleazioa begia erauzteko ebakuntzari deritzola. Maitasun hetero-romantikoa erauzteko ebakuntzari boiotomia deritzola. Kulpa erauzteko ebakuntzari etika politikoa. Afektua erauzteko ebakuntzari hileta. Horregatik ere egin dut ies ona, dio Maybik. Eliz jendeak bakarte diertara nola, aldez edo moltez porrot ideologikoa ere baden gertakari hau digeritzera, porrota iruditzen baitzait, neure estiloan maitatua ez izateak sortu didan erorialdia. Zer edo nor behar dut nire burua aurkitzeko, galdetzen dut. Zer naiz, are zer da gizakia, aulkia bezalaxe hitz soil bat, aulkia latinezkoa, bizkarralde bat izaten duen altzari bat da. Normalean, 3 edo 4 euskarri izaten ditu eta pertsona bat esertzeko erabiltzen da. Zer gertatzen da aldiz? Txakurra esertzen bada euskarri bakarra duen bizkarralderik gabeko zera batean, ez alda hori aulkia. Erabileraren arabera definitzen baldin bada aulkia, mahai batean esertzean maila aulki bilakatzen alda. Gizakia hankabiko erreltasun bat dela esaten badugu, hanka bakarrekoak ez aldira gizaki. Gizakia, zer egiten du gizakia gizaki? Maitasuna entzuten da korridoritik. Zertaz dago egina maitasuna? Erreltasunez diote batzuek agoraren erietatik. Pasioz egina da, diote gazteenek. Merkurioz diote dibortziatuek. Glutenez irautzaile osasuntxuek. Aukia bezala, hainbat materialekin egin daiteke maitasuna, zuria, burdina, beharra, plastikoa, pasioa, erreltasuna, norabide eza, bakarradea, edo horietako batzuen kombinazioa. Zer ikasi dugu honekin? Hitzak sortu aurretik dena zela bakea eta punto. Gerora hizkuntza sortu genuen eta jada ezer ez da eta punto. Lehen aulkia zen eta punto, gizona gizon eta punto, emakumea eta punto. Baina orain dena da punto eta komak, akotxak, ezartxoak, parentesiak eta puntuak, infinitua dakar hizkuntzak. Baina dena ez da infinitu eta puntu hori ikasi dugu, orain badakigu ez dela beharrezkoa bi hankabideri esku eta bihotz bat edukitzea izateko, baina aldiz ezinbestekoa da, maitasun erromantikoa akabatzea, serioski maitatu ahal izateko, eta punto. Maitasun erromantikoa ez da afektuaren doktoretza tesia. Ez da puzkarrak eragiten dituen batekotasun, horrentasuna. Plastiko toksikoz egindako protesi kulturala da, diskurtsoz, violentziaz eta beldurrez egina. Zuntz optikoak ere baditu, zuntz sozialak bezain beste, horregatik dira oso antzekoak bikoteak eta familiak anakaren inak zioen moduan. Ez da magia, ez da estadistika eta ekonomia politikoa.
horiek bai protesi modernoak, maitasun erromantikoarekin batera, jaio ziren estatistika eta ekonomia politikoa. Patriarkaren kristautasuna kapitalista bilakatzen hasi zenean, ziurgabetasunean eta automespretsuan egositako maitasuna enukleazio mota da, emakume zintzoak sortzeko ezinbesteko amputazioa. Horretarako, autoestimuaren begirada erauzi behar da. Begirada hori enukleazioa edo amputazioa txikitatik egiten da eta bat kakotxe lau eta bat kakotxe 9 metroko luzera izatera llegatzen da, 90 bat kiloko lodiera. Automespretsuaren begirada fabrikatzeko usgunearen moldea hartu behar da. Horretarako zulora alginatua isuri ordez kristalezko begiekin egiten den moduan, moral kristaloa eta odolezko familia nuklearrarekiko betiereko zorra isurtzen dira, emakumeak sortuko dituen moldearen zulora. Behatzuna eta borroto misogino likidori solidotutakoan biporta ateratzen da, mehatxeka edo kolpeka, horrela bikorrak erantzuteko itura eta resistentzialako joerak entzen zaizkio bisturiarekin, legeekin, bortxarekin, indifendentziarekin. Ondoren, limatu egiten da. Ilea korpuzetik erauzi eta hilerik gabeko jasko atxegingarri eta desigarri bihurturik azalera lisatu bihotz-liniaren zentroa markatzen da. Goitik behera irekitzen dira esfera pribatuan eta makilkada batez mundutu espazio publikoan. Antzekoak izan daitezen haien artean, kitien diametroa eta azaleraren kolorea zuritzen dira, kapilarren kantitatea eta itxura berdinduz, eta lotxagabeteriaren tamaina. Dedanen ez dago, kristalezko begiekin bezala, emakume identikorik lortzen. Azkenik, molde pintatua, ezkontza soineko batez forratzen da eta atzana, zulora, bikotea, familia berri bat egitera. Helburren hitzak dakartzamen. Emakume gehienek maitatu beharra bihurtzen dugu guk geu maitatuak izateko beharra eta beraz, gizonen gandik eta seme-alaben gandik itxaroten dugu haiek euren bizitzetan murgilduta daudela eskainiti ezaguketena baina gehiago. Bueno, emakumeek gizonen gandik itxaroten dute dena, bai, gizonek denak enduzietelako emakumeei, duintasuna, prestigioa, autoritatea, plazerra da nordaingoa gobernatzeko, nor izateko aukera. Horregatik emakume gehienek maitatu behar, maitatuak izateko behar bilakatzen dute. Hain zuzen ere, atzor arte, gizonek maitez da zintuzten goxen zintzen zinerako. Eta punto. Gizonak aldiz ez dute maitasun mota behi behar, soldata, eskubideak, propietateak, sexualitatea, plazerra eta gobernuak izan dituztelako. Horregatik da maitasun erromantikoa protesi kulturaletan, protesi misoginoenan. Mediko ondo daki, nor txertatu dion bebida artifiziala, baina nola erauzi bere azten bebida da. Autorretrakoa atalean zera dio. Ez daukat arrazoitzeko gaitasun handi. Naizena baina alimentsuagoa ematen den, neuroburuarekiko konfiantza faltak denbora gararazten dit. Zer dator lehenik, bakardadea edo gutxiespena. Emakumeen gorputzetan automespezuaren protesia da ailegatzen lehena eta alde egiten azkena. Meibiren hitzetan aldizka dramak egiten ditut, idazkia ofroa. Horretan ikusten da nire ahulezia psikologikoa. Autoflagelazioa, victimismoa, neure burua zerrokitzeko joerak, neure akatxikiko gorrotoak eta okerrengatiko erru sentimenduak. Hutsaren burrengoa naizela sentitzeak gozamen karmina ematen didat. Lakanek mehi ezagutu izan banu. Minaren gozamena jarriko zuke ere sorkuntzaren oinarri, baina ez kastrazioaren kontu misogino horrengatik. Gozamenaren aparatua hizkuntza delako, eta hizkuntza txertatu diguten begirada arrotz horren jaun eta jabe. Hizkuntzak sortu zuen begirada hori, hizkuntzak akabatu dezake. Berdin guzture begien kolorean istira, edertasuna edo malenkolia, kristalezko begiradan dago mespetsua, emakumeen duintasuna, zigurtasuna eta autoestimua erauzteko ebankuntzari deritzo maitasun erromantikoa. Horregatik egiten du alde mil landetara, maitasun horrek sortzen dizkion zulo beltz bakoitzetik kalasniko linguistikoak ernantzera, minaren gozamena erailtzera edo sakabanatzera. Aldiz, lanetako ondarale guztiak erroldatzea baina zailagoa da begirada estrategikoaren fabrikazioa, begirada baita gure lehen bortxa. Gizartearen behar, zigor eta lotxa guztiak kondentsatzen dira bertan. Estatua, eliza eta familia diraute horratzean ezkutuan. Begirada bakoitzean herrialde osoa dago errekinatzean. Horregatik dio meilik amaiera aldera. Orain badakit ez zein amodiok ez nahuela sekula aserreteko. Bada bakardaren mota bat ezer pusatzen duena. Egon daitezela arro gizonok,
berari zor diet, partez, poeta izatea, baina zer diot. Betirari izan naiz eta konpultsoz idatzi dut, arkatza erabiltzen ikasi nuenetik. Zergatik dizkio meilik eskerrak hasiera batean gizonei ezer eskertu behar ez diela pentsatzea herejia zikina izan dela produkturaz. Orain dela hamarkada batzuk zentsuratu egingo zuketen azken paragrafoa, eta orain dela 2 mende meini sorgina erre. Kristalezko bi begirada ditugu hemen protesiak biak ala biak, bat maitasun romantiko toksikoak sortua bestea askatasunarekiko maitasunak ondua. Nor baldin bagara begiradarengatik da, nor ez baldin bagara begiradarengatik da. Izan daiteke kristalezkoa, metalezkoa, sulfatuzkoa, litiozkoa, izan daiteke menezko begirada, kartuezkoa, otzana, lotxadarea, berdin dutenak dira protesiak. Baina kristalezko begi bat novelan dagoen protesi interesgarriena dudarik gabe meibiren zintzotasuna da. Zintzotasuna gaitasun bada, ez da emozio bat, intentzio bat. Meibiren zintzotasunak duen jarioa eta iztegia hori bai galaxia berrien produkzio industria da. Hala dio koralaren propietatean atalean. Proposatu zidaten begien ordez implante bat jartzea, hau da, plataforma bat josi zuloko giharrean eta haren gainean biozeramikazko xafla bat itxastea, begia antzeratzen duena. Konponbide bikaintzak dute. Material porotxu horrek begi barruko egunak aztea ahalbidetzen duenako. Hidroxiapatitazko implanteen garapena 80ko hamarkadatik onantzkoa da. Nik 83tik daukat kristalezkoa ere. Karibeko uharte batzuetako koral batetik lortu zuten lehen gaia. Konposizioan kaltzio karbonatua duenez transformazio kimiko batzuen ondoren gai biokompatible bat ematen du. Giza ezurraren antzeko sustantzia bat. Hortik eratorri dira geroko material sintetikoa. Hala nola, polietilenoa edo alumina. Implantea jartzea ostera, mingarria da, oso eta garestia. Ez ezkoa eman nuen. Egunen batean, nire abiak ezin badio nire arrautzatxoari ostatu eman, laga egingo du. Beste gabe, horretarako daude partxeak. Ostik legoke Saudi Arabiako apaiz hori, aldarrikatzen duena emakumeen jendaurrean gorputza, hilea eta aurpegia ez ezik, begi bat ere estali behar duketela, partxea jarrita. Haien begirade gizonezkoen gerinak itxusiak tenta ez ditzaten. Meirik erabaki hartua du, hor konponeme, hor konpon Anton, hor konpon kanpo begirada eta hor konpon gizonen desioen arabera eraikitako protesi ertxigarriak tarte batez behintzat. Begira gabe jaiatzen direnak patologia kongenitua omen dute. Pasioari gabe bizi direnak aldiz, patologia involutiboa eta obedientziaren patologia dutenekin zer egin dugu. Hauxe dio Meirik, errukidet eta mirespen posi bat, beren gaztatxo kaxaren tapa haine zabaltzen ez dutenei, kukumarroak kentzean saiatu ere egiten ez direnei, emaztea, ama eta alabaren mozorroak, karakterizazioak, hain egokitu zaizki esoinera, hainbeste denbora eta leginen ondoren. Beren zorionaren alfak eta omelak zehatz mugatuta dituzten horiei txalo bero bat. Meibiren kezka ez da kristalezko begia, ez da kristalezko begira da begia bat eren edo ez jakitea, jakin badaki gurrengoa, hemen ez da niretzako modukoa, ezin da giza bihotzaren berezko jaigura bezatu, aspiratuz ez bada, edo bortxara biliz, edo xantaia, eta hori ez da nire estiloa, dio Meibiren bihotzaren berezko jaigura maitatzeko beste bat da, ez alda hori begiratzeko beste bat, beste modu bat. Hemen, protesiak poetak sortzen ditu. Hain zuzen ere, eta Kandizkiren hitzak usatuz, Meibire Kandizkiren hitzak usatzen dituen moduan, artista ez da libre bizitzan soilik artean. Artea da kulturaren erregina eta kultura da protesien artean protesiena. Ondorioz, protesiek egiten gaituzte libre. Ondo aukeratu ditzagun arren gure protesiak. Mila esker. Oso sakona izan da, zuena, zesanik ez. Nik uste viaje ederra hartu dugula.
nik eskarraga motea besterik ez, baina iruditzen zain nik hori guzti hori ez doala egin, nintzen izan, ez dakit norri izan zen. Benetan, bakarrik esan dezaket, daukazue teoria, gaitasuna irakurri duzuena aztertzeko. Nik esango nuke, labur-labur, intuizioek gidatuta idatzi nuela. Ez teoriak eta ez analiziak. Lertzen duzu, orduan, hau zabalin nago, alako hainbeste hartzetatik behiratzeko gaitasun hori gurekin konpartitza aitik hain eskuzabal, ez da? Hau zabalin eta eskertuta guztiz. Ni eskerina guztu.